Lili Marlenek ez zuen lagunik, ez gizon, ez emazte. Garai hartan, lautoki simboliko ezberdinetan bizi nintzenez, erro sentimentalik gabekoa nintzatekeen, neork eninduen espreski maitatzen, eta desertu horretan nirauen nomada, aire kutsatu hausnatzen, gerizarik gabe, eta harreman arriskutsuen menpe. Gauez, enuen lorik egiten ahal, eta hura goizetan etzen lanean ari. Konpainia ona antolatu genuen halatan, hiriaren axola eskasaren inarrosteko, eta igandeetan Dubele plazan Masai gudarien seme-alaben miresten astiaren galtzeko. Igandeetan, hain zuzen ere, jaikitzen ginenean, arratsalde minean, ardikia jaten genuen. Tizi uzutik etorri tahar haragi saltzailea behin harritu nuen, urdekia eskatu nionean. Ez dut emaztekia, harategiz engainatzen zira, guk ez dugu urdekirik saltzen. Tanpiz barkatu iardetsi nion bat-batean, ene hutsaz ohartuz. Orduan emadazu duzunetik ahalken nintzen. Ondoko 7 asteetan Lili Marlen nitaz burlatu zen arrazoiekin. Teknoklubera joaten ginen frankotan, musikaz eta gainerako ekaiez orditzera. Ekialdetik sartaldera hiria aztalkatzen genuen gero, eleka, maiz isilik, iraganbidea bakardade metatuen pean hasi maitasun beharraren eremuen urrakoa bailitzan. Harrigarria zen zinez, enuen neoiz zehatz konprenitu, gizontzalean intzela bizkitartean, arrunta, hots, zergatik eta nola aurkitu ginen Lili eta biok ohean, bata bestearen besoetan gatipu, elkarri musuka.